boom, boom, booktuber boom. boom. <risa> <risa> un pochi. <polxin. risa> <laughs> bueno, bueno ahora de un, un polchín. Un polchín. Un polchín, zer da un polchín. Bueno, polxa. un unboxing. Oida, baño euskera. Unboxing. Ordu, ne gaude, gure donostiako liburte gizareko polchekin. Oida, oida, Zai, De, eh? a ber, liburuak erostea... Ondo dago. Ondo dago, eta, bueno... Eh, bai. bai. Baina ba. ba. izu, hauzoko liburutegiare erabil daiteke, hor txeda gota. Bai, gu adibidez orain, e, ari eta eskerrik berenak loiolako kulturretxeari. Hori da, hori da. Zemen bai. Gaudiogu? Eta, baile. bueno... Eta ba, liburu guzti hauek aurkitu daitezke, ba, loiolako ere kulturretxeko liburutegian. Noski. Oixe, eta Eo ere, bai. Eta ez badin badukaztu liburu tegi batean, ba, bestera jun zaitezke edo eskatu zure liburu tegira ekartzeko. ta, Eskatu daiteke ere liburu, liburu berri bat ekartzeko liburu tegira. Baina hori bakitza ba, ze pasatik den liburu tegiakin? Si. Txartela beti galdunik. Ah. Eske, gara, zi, ez garazi, ez ez ematen txartela ondo. Ay, ba! <laughs> Claro, no charten ez galtzen. <laughs> claro. Es que au pol chico en sartuko. Baino galdure ez. Da Baino galdure ez de su Eta hemen zer da garrantzitsua. Ba, ez galtzea. Galtzea. eta denbora <laughs> itzultzea liburuak. <Eta>. Ze gero bestela <laughs> sentitzen zea presa, Komuna presa Ostras, delincuente. Bai, bai. Hori zuei gertatu zaizue hori? Bai, eta liburu bat galdu. <laughs> liburu bat galdu, ostras, nire hori ez zultzen, baino, ez zitzultzen, ez ez zitzultzen, eta bat, batean ezak izun undago. Ba, hori pasa izan zen, baina bueno, gero topatu. Azkeneko momentu hortan, Eskerrak. Eta gero nola itzultzen duzu hori? E, ora, Lotxakin. Ora. Begira da, begira, <laughs> Eta guztieta barzai, esketzea usartzen begitara begiratzea, ez? Ja, ni, ez, da, liburu zainekin batzutan ez, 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 Bai, bai. Bai, egia da, eh? A ber, hau de oso jatorrak dauden oiek, bai. eta... baino beste, ba, bada de horro, talde txobat bada hor. Bai. Bazpare, bai. Ba, egin behar da, na... Liburuak beti gara izen tregatu. Bai. <laughs> bai. Ta bere, egia handia daukatela. Bai, egia dituzte... bai. Eh? E? bai. bai. Baino, ba arau batzuk oso, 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 oso. ondo definituak, Badakate bere protokoloak, pandemiaak claro. pandemiak daukan bezala, ba, liburu zainek ere bere protokoloak. Eta, kultur eta kulturretxe barruan <laughs> bere egin dira erreginako. gineak, ozak, que... akaiar. Bai, bai, bai. bai, bai, bai Ordun, bueno, e, eh, eguna da, e, eh, aukeratu liburu batzuk edengo un poltsin, oza, poltsatik atera eta komentatu. Bai, lo que surja. Bueno, sí. ba, zein hasten da. Venga. Ba, baina, amalia. Venga, amalia. <coughs> vale, hau, e, Castillo Suarez, urte betetze festa, ezagutzen hauenak badaki, denbora guztien esaten detela, hau irakurtzeko, gora Castillo mm. Suarez, Castillo maite zaitut pila bat. Orduna da poesia. Eta e, hau da ba, poesia bat, e, egia da ez dela super super errexan ik deskubritu nun bauri, e, batxiller goan edo, baino asko gustatu zitzaidan, e, testu asko dira, da e, prosa formatuan idatzi dago, ah. ez da... Eta ez da berez ere hain, ez ditu metafora super jasoak ez zolako ezer. Eta asko dia bat tematika hola pixkat romantikokoak, ez? Mm. Eta hor zuek ere karriko zen duten, seguro. Bai. Zer, romantikeo, se lleva. Bai, bai. Eta bende. <laughs> bai, bai. disfruta. Eta, eta, eta saltzen da, bai, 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 Eta batzutan, segun bat nola zauden ere, bada behar dezuna. Eta gorputzak eskatze izu, bai. un poco de drama. Bai, un poco bai. de empatizatzea horrekin, ez? Bai. Eta beste sufrimendu edo alaitasun horrekin. Hor bai. hemen txe. Bai, instituto Goraian gaina e, maitasuna bai, top, oso eh? Puerta, gaietan, liburuen bai. gaietan. Eta bai. dibidez nik ere, ekarri den liburu bat, ba, hoi lantzen duna. Hau, bueno, nork ez du bueno, irakurri bueno, kandinskiren, kandinskiren, kandinskiren tradizioa. tradizioa. Nik bai irakurri. Hori da tradizioa. Tradizioa bai. da tradizioa, tradizioa da kandinskiren tradizioa. Tradizioa hau <laughs> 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 da. Hau irakurtzea tradizioa. Kandinskiren eta... Ramonsa izarbitoria. Bai, dos klasikos bai. Ramon eta Kandinsky. Bai. Biak. <laughs> eta goratzen ez, hori bai zan oso... E, Bauri, romantze baino klasiko, ez? Esan nahi, eto labi zian, edo... Bai, eta zegoen tradizio... Zago <Ja, laughs> eta dago tradizio bat, <risa> eh? Tradizio, <laughs>, Igual, in, igual batzuk ez dira hartu, nahi? <laughs> eta hor dut, tradizio hoxe zan. E, ateratze bazan, protagonista, egun seinalatu batean kalera eta galdetu hartzion aurkitzen zu lehenengo pertsonari izena. Ordun, izen hori zun pertsona batekin ezkonduko zan. Ola, ezkonduta gero. Ba, imagina Ezkontza, ia forever. Bai. bai, imagina tu lehizin intxusi bat esatizutela. Eta barkatu ja. baino, de presio mota da hori. Ja. Ba, obeto da. igual izen itxuzi bat esatea, ez duzuna aurkituko inoiz. Baina imagina tu egia dala. Te libras. Baina imagina tu egia dala, claro, el destino osune. Bai, eta que... imagina tu esate izula, eh, deitzen naiz, aitor. Edo esate izu deitzen naiz, ane. Suerte. Eta ja, gero claro. hituzu, bost. Claro. Eta eskondu dibortzio, eskondu dibortzio, eskondu dibortzio, <laughs> <laughs> eta galdu. Piko pala, piko pala, <laughs> piko Beti aitor edo jonekin. <risa> <risa> claro, beti izen berdeko oanekin edo izen bereko pertsona horrekin. Hmm. Bueno. bueno. Tradizioak ere modernizatu egiten dira gara Bye. jarekin. Zorri yeah? <laughs> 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 bai. honez. Horregatik ba. anigual pasagaitezke beste liburu batean. Bueno, a ver, es, ea, es, ea, ea, ya ea Bueno, bueno potxatik atea eten liburua goze jokoak, emintxe, bai, bueno, hau hemen ere amodio agertzen da, ez da bai. igual gai zentrala, baina, bueno, hau, baino... nera liburua izanik, bueno, seguraski asko pelikula ikusi aukiko dute, bai. baina asko merezidu diakasuntan liburua irakurtzeak. Bai. E, batzutan, ba, bueno, batzuk zaudute eska oso desberreinak dira, edo pelikula nahiagoet, bueno, edo liburu nahiagoet. dut. Bino, kasu honetan, nadi bidez pelikula asko gustatzen entzat, bino, liburuak ere beste, beste zerbait ematen bai. du ez da. Nei, honetan gertatu zitzei den nik irakurri nuen lehenengo liburua eta gau nintzen zinera. Eta bai. gogo gehi, ikusten nuen pelikula eta esaten nuen, bua, hau e, gola imaginatzen nuen, hau ez dakizet, benetan gogoakin ikusi nuen pelikula hori. Claro, es da da ni jakin zegertatuko zen bai. pelikula horta, baino zan, gogo bereziarekin ikusten nahi nintzen. Bai, bai, eta liburuak gainen amaten dizu aukera pertsonaiak hobeto ezagutzeko. Bai. Zer, azkenan, beraien mundua, barne mundu hori e, ezagutzea asko zerrexagoa da. Beraien e, pentsamenduak irakurrita, pelikuletan interpretatu behar diren ideia horiek direlako. Ez, askotan igual, pelikulatan asko esaten da hitzik gabe, eta liburuetan dena itzez azaldu behar da. Eta vai, vai. nik adibidez, hori pa, liburua irakurtzean askoz gehiago ezagutu nituela, ba sentitu nuen, ezta? Eta bueno, e, honekin ere ikusten ditugu nola saga e, famatuak euskeraz ere topa ditzakegun vai. eta hori. Hemen daude beste liburuak. Hoi da. Vai. Hoi da. Zagat eta hori, jo, bai, zugarrezko sorta De hecho, orain, e, esan diazu, ez? Saga berri bat atera dutela euskeraz. Eh, ai, astu egin zaiz. Zein, eh, eh, neskamearen ipuña. Hoi neskamearen ipuña. Hau, hor lehenengo liburu bat. Bueno, no? liburu bat era dut. Lehenengo eh? izaten bali madu, bigarrena ere... Ba, berra teatze Espera bai. asko dago, eh, itzulpena, eh, sagabat itzulpena, ba, lehenengo atera, eta gero igual, edo bi atera, eta irugarrena igual. Hm? Bai. Bueno, ba, ber, kasu baino, bai, gero hor ba. daudere bai adiez, eh, maren libe eta oier, baitare, ba, eh? Ba, Diala iru liburu, Eh, historio berdina kontatzen duenak, baina hiru ikuspuntu ez berdinetatik. Ta da amodio amaitasun historio bat edo. Ta horra hongo da kotillo, kotillo, no? Kotillo, veo. Batek nahi du batekin. Bestea nahi kotillo, du Kotillo bueno, baina... Bai, bai, bai. Olako saltxoak ere bizitzan behar dia, pixka. Bai, bai pixka, Eta askotan ere nigoratzen naiz nik e, eh, irakurzel... Ir, nere irakur... Eh, irakurtzaletasuna olako e, eh, sagak eta olako gauzak irakurtzen ze da esperientzia bat era zian azten hori irakurtzen gero e, ateratzen zuten bigarrena karo gu ari ginen bagaraian e, ateratzen zian ritmo horretan irakurtzen ordun hori edo Ba, Harry Potterrekin ere bere ba, garaian. Nork gara ez du irakurri bezala. Harry Potter. Eta ikasten duzu igual irakurtzen edo disfrutatzen ere, ba, gauza ba igual erresagoak direnak edo berez ez dianak hain ezakit, e, ez, ez, ez da, Dostoyevski, ez da, bale. Baina ez bueno. ez du ez. Ez, ez. Erakurketa disfrutatzeko da, eta oh, gero, da. iku erabakiko du, ze, ze nahi du nirakurri ez, ah, de, A, de, ez arina harina, edo ez tarbina, edo, da edo guen, iku erabakitzea. orain bali bai institutuan irakurreko nukela zuke esan dezun hori, ese trio. Bai, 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 bai Maren libe bai, eta bai bai bai, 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 bai Bueno, eta gainera, Amalia, uste dut, zure poltsan antzeko zoze bai. e, badagola ez da? Bai, bueno, hau da, beste bat jarri hor uh, nahi bat Hor ere, saltxeo. Bat bi Manchester, bai Manchester, irati jimenezena. E, Ni goratzen nahi zau, bauri li da liburu fin, bat, da novela bat, eta da bi mutien historioa ez, eta bat da e, homosexuala homoseksuala eta bestea ez. Ez, ala... Ez, question mark. Ah, uh, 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 <laughs> ez, bai. Um. Seguru. Mm, la curiosidad. Eta bueno, ba hola, e, eta ia, nik irakurri nun garai baten ere ba holako elkarrizketak ba zeudenean gure artean edo sortzen zianean, ez eta zu hartzen zian pentsatzen eta E, norrei gustatzen zaitu dezai gustatzen, e, de repente zuke esate zua, e, eta niri altzein eskabatu gustatu edo ez, edo nik lagun bat zela, igual, no cariño. E, <laughs> <laughs> eta, ba, holako gauzetan edo, baia, beste kotillo batzu, baia, masaia, ez, del topikazo, ez, e, zuk ikustezur e, neska bat eta mutil bat, esatezu, bale, igual, esto es ambo, <sturut> to, esta, ez dozo zenroian. Ja, ba, igual, beste pertsen aia batzuk nire gartatu da, itek, eta muga hoiekin jolasten ere, ba, hori, a ber, e, da liburu errex bat, ez da ere drama bat, ez da super, super sakona, baino, e, arintasun horretan, bai da oso divertigarria, ez? Bye, um, eske, so, bai, ez bai, egia da gainera, eh... Tamalez, ez da lain erreixa topatzea maitasun historioak, heteronormatiboak ez diren maitasun historioak, ez da, eliburuetan, baina, bueno, badaude batzuk, ez, bai. e, bat bi Manchester adibide bat, baina beste batzuk ere, baditugu, bai. Ez, pixkat, Moio, beste... Moio, katzaren mine bai. aipatu dezu, ele, no? Bai, hori bai. da, transexualitatean hitz egiten duna, ez da novela bat, osea ez da fikzioa, da, mm -hmm. benetan, eh, gertatu zen zerbaiten inguruko, ba, relato bat edo, Baina, gero bai daude, nik askotan iteetena da, ba, autoretan ere fijatu adibidez, e, e June Jordanen e, bai. poesia bildumatera zuten munduko mm -hmm. poesia kaieretan, dela ba, e, bilduma bat, eta dia baliburu finak, eta bakoitza autore baten ingurukoak, ba, antologia moduko bat, ez? Eta hau zan, estatu batutako emakume bat, biseksuala, biseksualitatean inguruan idazten zuna, e, eraberean e, beltzizatearen inguruan idazten zuna, ez da bat ere zailerak urtzen, baino egia da igual eh, bilatu behar dela ez edo igual ez dela ba, masa eh, liburuetan gehien jorratzen dian eh, bueno, ba, gaiak edo. Poliki poliki, nere ustez azkenean. Baina badaude, badaude, bilatzen bai eta gehiago. Ordu bai. eta baita ere eskertzen da batuta nola, pixka bat. Zutanu, bai. Ez beste errealitate batzuk eta ba, plazaratzen dituen liburuak, ze, bai, bai, bai. errealitate horiek gure egunerokotasunean daude eta pena bada askotan, ez? Ba, bai. literaturan horren isla ez ez, ez, ez ikustea. eta bai. irakurri alba ez du liburu bat ei egiten duna, ba, behi baten ikuspuntutik. da, eh? eh? igual irakurri ez <laughs> ba, e, beste pertsona mota baten ikuspuntutik, ba, e, oida, zerbait. Bai. Ose, gagarriko ditugu, liburu hau guzti hauek aipatu ditugunak, bai, Oida. deskribapen kajan, Oida, da. eta hor txera e, irakurtzeko. Osea, bai, bai e, betikotik aldentzeko, eta benga, gozen bai. gauza berriak proatzea. Eta gehiago ere, bai. Oida. Oida. Eta bueno, e, bukatzeko beste bat dakau? Venga, bukatzeko e, nik dekarri eta hau kamisoi zetazkoa. Ui. Hori ere da, albuma ez da? Bai, da narrazio ilustratua, osea, uh. ez da albuma, ze narrazioak pixu gehiago bai. daka edo gehiago bai. kontatzen du narrazio aldetikan, baina badaitu ere ilustrazio batzuk oso oso deigarriak, eske pasada mm. bat da, behira. Bai. Eta, Lehen Sara Morante, ez? Ez, hau... Bai, bai ilustratzailea. Ah, bai, ah, ah, ilustratza bai, Eta idazlea Alaina girre. Eta e, bortxaketa kasu bat bai. e, kontatzen da liburu hontan. Ba, oso gai, hmm. gogorra, eh? Bai, bai. Baina, bai. bueno, bueno e, interesgarria irakuntzeko bai. ere. Bai, eta, bai, ba, nilako... nik uste askotan ere, ba, kontuan eduki behar da ere, balio dezakela fikzioak, eta e, jo dezakezula ere, ikunetara, eta nobeletara, eta beste ba, irakurketa mota batzutan, e, jorratzeko, edo arduratzen zaituzten gauzak, edo Oida. gertatu zaizkizun gauzak, edo ulertzen ez zaizkizun gauzak edo baiak kuriositatea sortzen dizkizuten gaiak, ez? Eta... Bai. Bai. Baula, ba, hola, Ba, liburu pila! Bai, gure poltsetan zeuden liburuak. The unboxing Eta ber, ba, zuek berdin egin dezakezu, eta ber, zuen poltsetan ze liburuk sartzen dituzue. Eh? Karo, eta lagunekin Orida. komentatu, Orida. komentatu liburuak, zeneria askotan. Dutu e, komentarioak eta utzitzakete. Hoi eh? da, utzi, haber zuen Noski. poltsetan, da ze liburu sartzen dituzuen. Oida, edo oida. motxilan. Ze agian guk o... ere ez ditu zagutzen zagu munduko liburu guztiak, eta agian Maske. sorpresaren bat topa dezakegu. Oida, Seguro, oida. Venga, guk ere irakurri nahi deula. Oida, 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 oida eta venga. Eta buktuber bi, bihurtu nahi deula, buktuber milenialak. <laughs> vale, venga. <risa> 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 bueno, ba... Un polchín, un polchín, <laughs> <Un> <txing. risa>